Xabierrek botazian, Xabierrek ire tokaiuak esan zian, nahiago dut, euskeraz dakien baltza, euskeraz ez dakien txuria baino. Aio, Andres! Eta... Harrapatu nahi. Hartzaio zeipatu orduko Andres Txak. Itxar, eta... Iñaki Benítez, eta... Alberto Caramelu, eta... Venga, haure garai batian, eako entorno, eta... Bueno, azkenien, buelta, zigarro, eta... Ze zigarro da, eta... Elektroniko, eta... Azkenian, bueltatu eman, eta... Limaz, eta, la compañía, eta... Aita zelan ondo. Zerako makiniak eta gazte doztazun ETV-en eta... Geure diruakin eta... Haure nungo eta de... Andres, utzi balditu paket. Santo zona gizona. Ai, hartu Caramelu eta... Atea, eta... Apa, eta, zein honak... Jaimai utzilok batan? Bai, apa, Jaime Otamendi, eta... Horrek eukiko da, eta bestelaren... Eta, apa, eta, zelan... Bueno, eskerrik asko. Azkenian etorri zara, guri ere bosteko ematea. Bai, nola espa, eta... Hombre, eta... Bata hola, eta... Bueno, zelan, Zehaizerik gabonetako programia prestaten, eta, Dekorar, montatzen, eta, Kampanadiak, eta... Kan... Hori ere bai. Kaixo 2004. Hori ere bai, baina oraindik dezente falta da horretarako, eta gaurko saio egiten ari gara, Andres. Zara, etxegarateko arkua montatzen, eta ibriko zariepa peajiak, eta, de bildu, eta, no? Azari hortan. Andres, zer diozu Martínez jaun honek esan duenari buruz? Por cierto, zelan itxasokin eta Erto ez da tutxakin entrevistia eta pozik egongo zari ez da. Gustora. Audientzia tope gure itxasokin eta. Bai, hombre, a ber, elkarrizketa oso gustora eta audientzia ere. Audientzia ere txukuna. Piku da audientzia eta, nagora eta, normala bezik. Ikuste dozenien, larri zabizela audientziakin eta niri diarrein, eta esango tzat gure Andoniri, entrevistie moteko eta zuen audientziak salbatzeko eta, no? Bale, eskertzen dugu, Andres, eskertzen dugu, baina ikusten nahi nahi zenez, zure telebista mundun, nahiko aditua zea, menperatzen, zu telebista mundu hori, Bueno, guk, menperatu, jotan dena menperatzen dugu. Oro jakile egitako izango zaizu. Telebistan be, eta alderdixan telebizinuan programazinorako batzar berrixe iriki du gainera. TBB. Telebista buru batzar. Etzari entera baita. Ez gara entera, zer da ba hori? Produtora, eta telebista programa berrixak proposatzeko batzarra. Adibidez programa berri bat atara dugu. 4 hori saltzeko, 4 eta saltzeko. Telebista buru batzaretik, hasiko ezate 4 hora Espainiara. Bai, Pankorboti berako indako. Saltzen zeak programak. Bai, zera de ¿quién quiere casarse con mi hijo y tal, o con mi madre? Orain modan daude, bai. Un príncipe para Corina, eta line hortaku, y tal, ¿no? Vale. Un jeltzale pa mi hija, y tal. Bai, bizimodua soluzionauko dotzan jeltzale bat, alabandako, y tal, ¿no? Milaka neska apunta dia milaka. Kastinera, bai. Asko. Pankorboti beherako neskak, bai. Normala da, Jeltzale batekin eskontziak zeurioi handixa emoten dago, betite. Bueno, arira. Jarraituko dugu, Kastina honen nondinorakoa, eta programa bateatzen bada, nik egitan, nik audientzia emango izuet. Nik ikusiko programa hori. Alare, gatozen hasierako gira. Esan deun bezala ospe handiko zientzilari batek esan du, eta puerkan topatutako ezurari eginiko DNA azterketaren emaitza arraroa dela. Abizen euskalduna duen beltz bat, baino arraroagoa. Eta nork esan da hori? Nork esan da? Aditu batek ustez, paleontologoa omen da, Ignacio Martínez. Ja, Martínez, eta beltz baten abizen euskaldunakin eta, error garrafa. Hala niri ez jatan arrarua egiten, Txorakeri galanta esan dau Ignacio horrek eta,
Zuri ere ez zaizu hain xelebrea begitan du beraz, niri ere ez, Bueno, betxu fragari, Bigarren abizena euskalduna da. Manuel Fraga. Eta desgraziz, Iribarne. Iribarne. Hori ez da arraraua eta, no? Eta Pinochet, Augusto Pinochet, desgraziz, Iriarte eta. Bertz bat abizen euskalduna egin. Ignacio, non dago Ignacio? Ignacio, zein da nire kamari eta, Ignacio. Ejempluak hobeto aukeratu behar dira, Ignacio. Gauza bat arraro dela dirazteko bestelako konparaketa bat egin behar da. Zure ustez, Andres, Kostau jatzu. Kostau jatzu, baina azkenian arrapau dozu, mutiko. Zu alderdixan sartzeko oso txarto, ibiliko zinak eital. Badauz beste moru batzuk, egokixauak, gauza, hau oso arrarua dela esateko, esate baterako. Hori, arraraua da, Casa del Pueblon batian ganorazko menua topatzia baino. Beste ejemplo bat, bigarren ejemplua. Hori arraraua da, EAJak gaizki gestionautako udal bat topatzia baino. Hain arraraua da, Beste bat. Hori arraraua da, diru beltzian kobratzen ez dauen espainol bat topatzia baino. Eta beste bat. Hori arraraua da, Rufi Etxebarria, Club de la Comedian monologua bat eitzen ikustia baino. Ulertu dugu aski. Adibideak oso argiak eta zehatzak izan dira ezin egokiak. Bistan derez. Andres, eskerrik asko ondo izan. Bai, nahiz honitar baina esan dagoa, Audientzia iotzeko, Andoni etortzean ebaz, Diarrin gozu. Diarrin eta, Bergarako batzokitxe diarrin eta, bueno, zea zehingo dago, Vale, Andres. Geure telebizioa gore itxeko. Motzian, Andres. Agur, Andres, ondo. Venga, Andres. Mutis, serio da, azte txien, loguak ginez eta. Bai, aurrera, eta. Aio, Andres. Venga, bai. Etxe garateko peajea bukatzen daunen orduan ikusiko juzuko meri. Bai, ni itxajata importa, zene sumarratik eta deskargatik. Andres, agur, Andres. Venga, gure telebizioa, aurrera, eta.